duela bi urte ireki genuen ikastola, hiru aurrekin, eta geroztik girakukatuak eskola publiko, Marinelako eskola publikoko eremuan. Bi urteko itzalmena ginuen, zenta obretan dira publikoko eskolakoak, eta bitartean zukoara joan dira. Proposamen batzuk egin dizkiogu herriko etxeari, beste nunbait kontatu alizateko, izan alizateko. Baina, momentuz herriko etxeak deus onartu, berak duen aterabide bakarra, proposatzen duen aterabide bakarra da kolegiora, Errazabar kolegioan sartzea gerrandio guretzat ez dela aterabide bat, zenta jada ez da askilekunik kolegioarentzat, gainera ikastolan gero eta gehiago badira ikastoletan, beraz erra nahi du kolegioa behar handiago panen ditula ere bai, eta ez zaigu egoki duritzen ere ez, txikiak nahastea kolegio aurrekin. Beraz, proposatu diguk Marinela eskola publikoko aurrak itzuliko dirarik Marinelara guk erabiltzea hango eraikina, dela Jules Ferry eskola eta prefabrikatu batzu baita ere. Hasiera batean pentsatzen ginuen egingarria zela eta auzapeza prest zela aztertzeko aukera hori, baina azkenean errandigo ez Aixialdi zentro bat entzatzela, beraz beste proiektu batzu bat zituztela. Guk errandiogu beste herria initzetan egiten zela, uztartzea Aixialdi zentroa ikastolarekin batera, ikastolak asteazkenetan eta horretan ez dutelako erabiltzen lekua. Eta baina, ez dure ez jakina izan, erraiten dugu lau eginterdiko aktibitaten zatira biliko dela. Ez dut uste egia denik zenta hiru eskola publikoak zentroan dira, ez dut uste hiru laurdenetzat aratera mango dituztenik. Erraiten digute Jeune Senior delakoentzat aktivitateak proposatzeko dela uste dut askileku badela denentzat, sartzea 15 aurrekin ez dakigu zuzena, 12 eta 20 aurren artean eginen dugu, eta 40 aurrentzat pertsonantzat badalikoa, ordan proposatu dugu sektorizatzea, ez du onartu ere, pentsatu dugu goazen kalera, jendeariak ineraztazun denegoera, horretaraz izan zapezarik nahi dugula elkarrekin zerbait atxeman. Bendigoiti Pulu jaunak egan beharko du argiki bai ala ez nahi duen bere egian ikastola bat izan dadin. Egia erran, bada bi urte terdi sekulako oztopak emaiten dizkigula ikastola horren ez irekitzeko baldintza honetan egan ezake. Hemen digoiti argiki egan beharko du bai ala ez nahi duen gezurrak aski, sekulakoak bota ditu. Dela azken bilkura nire egan du inoiz ez zuela egan eta ikastola eman nahiko zuela bere aterbe batean eta badugu idatzi bat ere nun erraiten du ze baldintzetan egina izan zen, hori 2012koa, guain aski, sekulako gezurretan ari da, eta guri ari barimada gezurretan biztan dena bere listakoei ere, behaz nik uste dut hor onartezina dela egiten dituenak, erran genion ez zirela gauzak hola pasatuko eta beharrez handik Marinelatik lekutzeko jendarmak igorri beharko zituela eta iduriz errandu baietz. Behaz, hortara balin bagoaz, guk aurrak saestuko ditugu, ez baitugu behin ere hanzten ikastola bat lehenik aurren leku bat dela eta aurrak dira hor zentruan gure kokapenean. Ikusten dugu proiektu honek badula sekulako potentziala, hastapen batian ere pixka bat, ez pixka bat, biziki zaila izan bali bada ere, ez baigira bat ere lagunduak izan erreko etxetik, alderantziz, trabak baizik ez dizkikute eman. Hala ere, gurasuen nahiari esker eta hien motivazioari esker lortu dugu ikastola hori idekitzea, eta orain, beraz, gure errikoetxearekin izenpetua zen hitzarmenak bukatzen da, eta bakinakien, hortik joan behar ginoela, baina pentsatzen ginoen errikoetxeak lagunduko gintuela aterabide bat atxeman. Kanporatu nahi gaituzte aterabiderik eman gabe. Proposatzen digutena da, Pierres Larzabal kolegiora joatea, baina hori badakigu ezinezkoa dela. Pierres Larzabal kolegioak ere baditulako bere beharrak, garatzen ari da etengabe, eta noizbait haiek ere beharko dute zerbait gehiago eraiki,
gela gehiago beharko dute. Beraz, ez da terabide bat. Penagarri da, egoera ontarat iristea. Olako ahazo bat, konpontzen albaiditake goxo-goxoki bulego batean, esintasunean, pertsona arduratsu batzuen artean. Baina ez da ala gertatzen, beti kalapitan ari behar da, beti behar da borrokatu, segituko dugu aintzinat ala ere, burasoak motivatuak ditugu, da espero dugu gure autetxiak pixkat gehiago gogoetatuko dutela, eta huartuko direla, beraz gure ziburuko ikastola ez dela bizpairu burasoen kapritxoa, baizik eta herritarren nahia.